jende importantea eman du Ereñotzu. Baina nola esan behar da, Ereñotzu, guk beti Iñatzu esan dugu. Solano anaiarrebak, zen nahi duzu jotzea. Esne beltza, amak, etzakit. Gure amona Pilar, nola ezin dudala nere amonari buruzko programa bat egin. Eta Jose Manuel Lujanbio txirrita. Zure aipamenak izango dira 80 urtean, eta 150 urtean. Aurten, 150 urte betetzen dira txirritak lehen plaza egin zuenetik. Eta hori aitzaki hartuta txirritari buruz eta lehen plazari buruz arituko gara gaurko programan. Horretarako elkarrizketatuko ditugu Aritzerain Ereñotzuarra eta Unai Agirre eta Jesus Marirazu bertsolariak. Txirritaren bertso bat edo beste izango dugu, eta baita Loiu eta Irurako bertso jaialdietako bertsoaldiak ere. Txirrita, alkandora batekin edo birekin? Ongi etorri txirritaren lehen plazaren hitzetik hortzerara. Arratsaldeon lehen biderra, beraz lehenengo erronka. Armariotik atara barrikasi neguko erropa. Karpa barruan epeldu guran, taudazkena ate joka. Bertzotarako gogo handia zetorri gara laurokta. Ia bersoak azal barrua berotzen deutzun laurota. Mila 860an jaio zen Txirrita Ereñotzun, eta bertan egin zuen lehen plaza 1874an. Txirrita berak kantatu bezala San Antonio ermitaren aurrean. Txirritaren izena eta memoria oraindik ere bizirik daude Ereñotzun, eta Aritzerain auzotarrarekin elkartu gara lehen solasaldi honetarako. Aritz, Txirrita ze izan da edo ze izan zen Ereñotzuarrentzat? Bueno, Txirrita ez dakit, mito deitu, erreferente deitu, baina auzoantzat harrotasun puntu bat ematen digun personaje bat bada. Txirrita bertsolaritzaren beste batzun baimena egin lehenengo izen handietakoa izan zen, bertso munduan da euskal munduan da oso ezaguna izan dena, eta auzotarra izatea guretzako harrotasun puntu bat bada. Ereñotzutikan errenteriara joan ziren bizitzera, baina bizi osoan mantendu zuen lotura auzoarekin. Bere bertso askotan aipatzen dira Ereñotzuko baztarrak, Bailarako baztarrak, eta bai, honekin lotura zuen, bere lehenengo bertsoa nun kantatu zituen, barri hortan aziak, ziala bere bertso lagunak, aipatzen du, jaiotetxei buruzko bertso baditu. Argin andaluzan bertsoa ere, Latxeko fabrika zarra egiten ari ziala da, eta bai, beti izan du lotura. Aipatu duzu, auzoko edo Ereñotzuko leku asko deskribatzen zirela bere bertxotan, ze leku? Bai, oantxe gauden San Antonio deitzen dioten ermita baten aurrian kantatu zula lehenengo bertsoa aipatzen da, bere jaiotetxianak ere aipatzen dira, Latxeko fabrika zarrarena ere aipatzen da, eta hemen aurra galduzan harria ere bertso esan bada hor, arrano bateko aurra eman zula eta histori hori, eta bai, bere bertsoen bidez Ereñotzuko geografikoa azaltzen da bai. Eta gaur egun nola gordetzen da Txirritaren memoria Ereñotzun? Bueno, Txirritaren memoria toki askotan aurkitu daiteke, entzun ere bai, orain Txirrita eskolako aurra dauzkagu, hemen atzekaldian, eta eskolak Txirrita izena du, bere jaiotetxia pareta bat oraindik zutik dago, bustuare han dago, hemen azpikaldian ere dago bertsolarien aipamena egiten den harri bat, sozialian bere argazkia, toki pila batan azaltzen da Ereñotzun Txirrita, ez?
Aritz, eta nork hitz egin diezaguke txirritari buruz modu zabalago batean? Bueno, txirrita bea ezagutu edo entzun zuenik, ez dut uste inor gelditzen danik. Auzuan bazian, asko dakina txirritai buruz, da bada oraindik Floriano Jarbide bat, edo Hernanin Juanjo Uria bat, eta Ibon Minerrero bai, auzotarra, lehengusua. Baina, bueno, txirritai buruz gehien irakurri eta bere bertsokera aztertu dutenak, zure asko Agirre anaiak izango dira, Eñaut Agirre eta Unai Agirre. Eta, bueno, berekin batea Xismari Irazuk ere, Unai Agirre eta Xismari Irazuk bien arte emanaldi berezi bat ere intzun, urte hurren batian, eta haiek emango dizu txirritan berri ondoen zure asko. Bikote harremana eten berri duzuen bi zarete. Bere garaian, zuhaitz baten enborrean bihotz bat hasi zineten eguna eta zuen izenak jarri zenituzten. Gaur, psikologoak hala aholkatuta, zuhaitz horretara zoaz, alaia. Zure izena ezabatu ordez, zuhaitza besarkatzeko eta igaro zenituzten une eder hoiek bizitzari eskertu eta ate hori ixteko momentua dela iritzita. Ez zaude oso ziur, alaia, egitera zoazenak haustura gainditzen lagunduko ote dizun, baina bazoaz. Eta iristear zaudela, anon ikusi duzun Aitor zuhaitzaren oinetan etzanda, zerura begira, gu sortu ginenen borberetik, sortuko dira besteak kantuan. Adarren atzealde bada zeru muga, hitzak kantu zuzendu nahi ditut zerura. Nora joan zen ordea izandako ura, maitasun izkribu zenen borreko zura. Maitasuna ordea horbel bihurtu da, maitasuna ordea horbel bihurtu da. Egarrez horbelduta mila eta bat gau, maitasunak ez baitu ez lege ez arau. Hurbilduta zu bertan topatu zaitut, uau, baina ongi egin nuen seinale bat da hau. Gerturatu orduko ezkur batek jo nau, gerturatu orduko ezkur batek jo nau. Ala alzatoz garai bateko maitea, itxi nahian zabalik zegoen atea. Ezkurrak goitik bera bere atakea, nahi nuke badakizun zerbait esatea. Etzen ezkurra baizik errealitatea, etzen ezkurra baizik errealitatea. Beraz ezkurra zara oraindik ospera, enoa iragana orainaz jostera. Baina zedezer oso begirada bera, zu zertara zatorz gaur Aitor gerizpera, besarkatzera edo sustraiak moztera, besarkatzera edo sustraiak moztera. Bailendena festa zen orain ordea jai, baina horri datziak enborrean darrai.
Labanadet patrikan ta egurra langai, bihotza ta bizen ez ditut utzi nahi. Zurea ez det kenduko, baina nerea bai. Zurea ez det kenduko, baina nerea bai. Zuaitzak bere osto eta adabaki, zure zati bat behar diozu ebaki. Ni ere hurbildu naiz nahiko zalantzati, nik alaia por aitor nuen erabaki. Lehen bider izan zen, orain berriz zati. Lehen bider izan zen, orain berriz zati. Zue biok auzokideak zarie. Igor, etxeunetino, beronen etxeko moduko tomaterik ez daula inon. Eta hortxe dago, arrotuta beronen tomateak direla eta ez direla. Kontua da etxaun, gaur goizean, Igor ikusi dozula herriko supermerkatuan tomateak erosten. Historitxarrak izaten dira, auzotarren artekoak. Arlo handirik ezeidau emon aurten nire ondokoak. Supermerkauan erosten zabiz bape guzturik bapoak. Eta ez dozuz ondino probauniko paritutakoa. Urtero etorten zara, zeure kontua gazbardin, zuk emondako tomate horrek, handaukaguz gordin. Botako zendun kakapio bat, eta sulfatoa urdin. Laurotan aurten einda benudaz, tomate honik ezin da egin. Eta ganera entzun behar da, albotik kontu itzela. Tomate honak borobilak ta gorri-gorriak direla. Ta kejaz dago nineuk pozoina botaten eidotietela. Berak erosi dauzenak asun ura baleuke bezela. Ikusi zaitut ia goizero, joaten zeure hortura. Gora begira malaletxean, sufritzen zeure tortura. Eta galdera etorriz jata, oraintxe horren kontura. Eta etxaun zuzer erostera zatoz supermerkatura. Eta galdera egiten dauzte ze auzokide kabroia. Esan gurean beti berea omen dala arrazoia. Nire etxean dodaz tomate, piperra eta limoia. Supermerkauan erosten dodaz lejia eta jaboia. Egia izango da hori etxaun, ez deutzut kontra egiten.
Arrapau nozu eta parkatu portau banaz aztakirten. Ointxe badakitau konpontzeko, zurekin zer egin neiken. Urrengo udan lagundu eidazu neuri hortua ipintxe. Aritzerainek esan bezala, Unai Agirre eta Jesus Mari Irazu bertsolariak dira Jose Manuel Lujambio txirritari buruz hitz egiteko egokienak diren bilagun. Ongi dakizkite txirritaren ibilerak eta baita bertsoak ere. Jesus Mari, Unai, 150 urte betetzen dira txirritak lehen plaza egin zuela. Zuek noiz izan zenuten lehen aldiz txirritaren berri? Bersotan hasita bela, baumetan. Baumetan dozena bat urteekin edo, baren bersuak eta nagusi eta maizterra eta etxeko bersotatik hasieran ez du jakingo berean zianik, baina bai, bauetatik. Bai, eta nik etxetik bai, goatzen naiz amon atxona oso umien itzela hiltza, baina amonak aipatzezun da amak etare bai, eta gero bertso eskolan oso umetan hasi ginen gutan Juan Juria gendun irakasle eta Juan Juriak etxirretan bertso asko jartzen zizkion, oso umetatik izan du bere referentzia. Eta zuen bertso gintzan, txirritak zer esan nahi izan du? Ba, ni txirrita bere bersuak asko irakurri ditut. Asko irakurri eta buruzu ikasten saiatu, eta netzako almazen, abertsolariak bete behar duen almazen horren elementu bezala, netzat importante, garrantzitsu izan da. Eta almazena baino gehiago esagun nuke, nik bere ganfikatu naizela bere begiradatan. Garai baten figura beha gustatzen asko oso umien itzanean, eta geroztik bere bertsokera eta bere pentsakera eta gauza asko, eta bersu iteko modu ere bai. Eta nolako bertsolaria zela esan dezakegu? Nik uste txirritan bi argazki, nire buru mitzat bi argazki ondia, ezta? Batetik transmititu izan zaiguna, nolabait alper xamarra eta mundu bati lotua eta alako irudi estereotipatu bat. Eta gero bere bersuak, bere bersu jarriak irakurri eta ikusten duzu, estereotipo hortatik oso urruti da iristen den beste bersolari bat. Eta orduan, esango nuke, garai hartako bersolari moderno bat zala. Eta gero horrez gain nik uste txirrita bezalako bersolari beak batipat, baina antzeko bersolari gauza asko esplikatzen dituztela harakatu ezkio, ezta? Txirritak etzekin idazte, baina bertso jarrik esanguratsunetakoa beriak dira. Gaineak kantatzen ditun berso edo jartzen ditun bersoie kontutan hartze bali maitugu aurrera gojun da aurreko bertsolari neurri baten jarritia dauzkate eta beha beste ikuspuntu bat ematen du. Eta zertan desberdintzen da garaiko bertsolarien gandik txirrita? Nik uste gaitegiaren zabaltasunean batez ere esango nuke nik. Adibidez, lehen esan izuten irekitasun hortan, adibidez, norteko ferrokarrilari jarri zizkien bersoak, eta ze ikuspegitatik jarri zizkion, eta nik behin entzun nun Joserra Etxeberria, fisikari bat, liluraz kontatzen, berak gelan esplikatzen zituen elementu fisikoak eta prozesu fisikoak, txirritak bersotan, norteko ferrokarrilari jarretako bersotan nola esplikatzen zituen, prozesu zail asko edo elementu zail asko oso simple eta aniztasun handi batekin esplikatzeko. Buat, txabal, irakasleak gaur galdetu dite zer den bertsolari izatea, eta nik esan dut, que no me rayes, bro, ez dakit, eta zigortu nau, eta bidali dit 200 aldiz idazteko Sustrai Kolina eta Aitor Mendiluzeren izena. Zein dia? Zuek biok, Sustrai eta Aitor, nire iritzira bintzat, gaur egun dauden bertsoari onenetakoak, zerate, txapelketetan punta-puntan zabiltzatenak, doai izugarriak izateaz gain lanketa handia egin duzuen bi bertsolari, baina lurrera etorrita humanitatetik aritzea nahiko nuke, izan ere askotan bertso saioetan estereotipo jakin baten gainean aritzen zarete bertsotan, bai bertsokideak zuen ganako eta baita zuek entzulearen ganako. Askotan pertsonaia batetik, baina zuek, Sustrai eta Aitor, nola bizi duzue jende aurrekotasuna? Zer da bertsolari izatea zuentzat? Jende aurrean sortu nahia da, biluztu nahia zeharo, iritsi nahia geure ezinta geure mugatik arago.
Zer sentitzen dut berso kantari, jende aurrean banago. Bukatzean joango naizela, etorri baino niago. Bersolaritza neretzako da, aparra nola ondoa. Bersolaritza neretzako da, zakarra zein komodoa. Bersolaritza neretzako da, sexuan dena morboa. Salto egiteko beldurra baina, egan hasteko gogoa. Bersolaritza da arrazoia, sententzia min gainean. Bersolaritza da ez dakizuna, ematea ordainean. Bersolaritza da asmatzea, esaten joan einean. Beti erortzeko beldurrez baina, dantzan sokaren gainean. Dantza egiteak naiz erortzea, ekar dezaken lantzean. Berriz zutitzen ikasten duzu, emozioak lantzean. Personaje bat ikusiarren, mikroaurrean kantatzean. Beti persona zati bat dago, personajeen atzean. Bersolaritza da ibilbide bat, herriz herri auzoz auzo, hitzez hitz eta ideian barna, naiz eman mila arazo. Bersolaritza lapurreta da, bueno truke bat akaso, gugandik zerbait eman zueita, zuengandik zerbait jaso. Bersolaritza zer den ezin da, ez esanta ez egotzi, gaur txulo agertzea ta biharrak aso mainontzi. Autoestima praketan heldu eta egoa ehortzi. Azken finean bersoa baita, 7, 6 eta 18. Bueno, kontua da, zeuk gure dozun doinu eta neurrian, hasiko zarela kantetan, eta hor publiko artean bertso jakitun bat dago, eta berak txintxarri bat dauka, arran bat. Uste duenean ondo zoazela ja, ondo egin dozula edo, joko dau, txintxarria. Laurotan egin behar da bertso semankor, eta Fredin antzera nator oso jator. Ez dakizuen ontzat ni deitzen naz aitor, tarranaren kontuan abixautan ator.
montatu dozuen eskarparen hotela, hemen txerrezerbatu nahi neuke logela, baina neuberen azalako txepela, oparitu ezkero hartukot txapela. Aurten Gipuzkokoa omen dator bero, baina jasotzerik ez dugu espero. Hemen gaur lau bizkaitar batu gara gero, kantatu da gigunta gerokoa gero. Baina bano amaitzen apurka, baina alanik nago orain pentsatuta. Txintxarriaz baten bat zegon arduratuta, baina ona etorri da etxean aztuta. Esan dezakegu Txirrita garaiko kronista izan zela. Nik esan nuke baietz, eta gaina ez dakit bera izan zen edo eskatu zioten izatea, ze bera neurri batean bestseller batera izan zen, ari eskatu itxizkioten bersuak idazteko eta publikatu itxizkioten, eta orduan saltzen zen sinadura bazan, orduan. Eta buelta hortan, nik gai eta egoera askoren kronista bat izan zela, esango nuke bai. Nik uste dut bertsolariak zirala orokorrian, ez? Bertso paperen gaia lehena hoti zetorren, eta Txirritan garaian etzat beha bakarra, behar bada beha zan, puntanetako bat edo puntanetakoa. Gaur egungo bertsolaritzan Txirritaren arrastorik geratzen da? Nik uste dut baietz, bat dira bertsolariak Txirrita igual nortzan asko zautu gabe egin diena bertsolari, baina ure ezagutze baldin badezu, haren zerbait bilduko duzu zugana, edo haren zerbait erabiliko duzu, zuk egin nahi duzun hori beste era hobe batean egiteko. Garai bateko bertsolari tatik entzundakoa, nahi gabe buruak hartzen ditu gaur egun bezala. Azkenean gure bersokera izaten da, hori danan ahaztu eta gero guri atean zaiguna, ez? Edo baita intenzionatuki egin nahi deunare, jatu dik gabe, eta Txirrita bezala beste hainbat eta hainbat. Nik uste Xabier Letere hemen tokatzen dela aipatzea, ze azkenean Txirrita neurri batean nire kasua mintzat berpiztu izan duena, bere lana izan da. Eta eskertzak ematen hastian, nik uste baita ere aita zabalak egin dago lan guztio ezin deula ahaztu, ez? Azkenean, iritsi bali madago ganaino, norbait bildu dulako, eta gero batzuk kantatu zuelako. Xabier Lete aipatu duzuenez, berak abestutako Txirritaren bertso batzuk entzongo ditugu. Mila zortzireun zazpigarrengo urtian, lehenengo trena ikusi nuen Espainiako partian. Bire pixka bat biztan pasata, inoiz sartu alurpian. Perra berriak erantzi dizte, handikan orain artian. Modu horretan jarri zuenak, norteko ferrokarrila, jakinduria handia zuen, entendimentua bila. Gizonik ezin asiliteke, zaldio biaren bila, goizian irten irundik eta iluntzerako Madrila. Zue biok, biharko mendi martxarako emaldo zue uzena. Kasua ze, goizaldiko posta direla, eta ondo jorzago zen mostradoraren ondoan. Indarrak ipinita gure motorrean, tragotxo bat hartuta gaur derrigorrean, eta horrela gaude modu gogorrean, parranda honetako menditontorrean, parranda honetako menditontorrean.
alboan gagoz, eskagoz elizan, bargabean lapur batzuk egon diran gizan, abituaia mentua eroan dabe eizan, nire motivazio bakarra hori izan, nire motivazio bakarra hori izan. Motivazio hori nahiko logikoa, baina izan beharko da eskainirikoa. Lehen kalimotxo eta azken txupitoa, benetako edari energetikoa, benetako edari energetikoa. Forma handia dozu zeure talentuan, ta oinzagoz gorenean behardan momentuan, bihar egixu martza entrenamentuan, nik itxaron gotzut oin nagoen lekuan, nik itxaron gotzut oin nagoen lekuan. Osoan gabiz igili ajala, ezin dugun gaztatu azkenengo bala. Ni joantazu hemen bertan egongo zarala, ezin duzu ukatu martxa daukala, ezin duzu ukatu martxa daukadala. Zuk martxa dekozunik nok ez dau jakingo, bihar ere martxari deutzezu ekingo, zerbeza eta txupito guztietan bingo, deshidratatu behintzat ez zara egingo, deshidratatu behintzat ez zara egingo. Beraz luzatu behar da gure denpora, parrandan hartu dugu Kristoren ganora. Gora joan gogara, dantzan gora gora, taulan gure aldatzan nibelatuko da, taulan gure aldatzan nibelatuko da. Dinozkuek kirola dogula sanoa, baina ez da zuzena dinonan asmoa. Nik ez dekot sasoia, ez dekot ritmoa, gura dozuna egin nietzera noa, gura dozuna egin nietzera noa. Honek alaiaren usaina du. Honek uxuerena. Eta honek Aitor Mendiluzerena. Sustrai, itxua zaitugu. Itxua. Gaztetan izandako istripu baten ondorioz bi begietako ikusmena galdu zenuen. Ikusmena galtzeak ordea beste zentzumenak fintzera eta zorroztera bultzatu zaitu, bereziki usaimena. Gaur,
zure itxumakila eskuan, bazoaz, herrian zehar pasiatzen, eta zure ondotik pasatzen den pertsonaren erradiografia egitera haizea jolasten. Zuretzat jolas bada, eta tartean batzuk patxada handiagoz, beste batzuk azkarrago, atzeko 3 hauek pasadira. Momentu batean, zure ondotik pasadira Aitor, Alaia eta Uxue. Eta 3 usainek adierazten dizute gutxi gora bera bakoitza nolakoa izan daitekeen, nora doa zen, zertan aritzen diren. Kontatuko diguzu, bakoitzaren fragantziek ze sortu duten zure sentipenetan barna? Ez dut ikusten baina Uxue, doa apainduta, gogoa laino artean bitan ia labain eginduta. Koko Chanel jarrita igaro zaidan tipa, dago enamoratuta. Bere senarra futbol partidu bat ikustera bialduta. Bere senarra futbol partidu bat ikustera bialduta. Nire senarra ibiltzen baita, zelaiz zelai, iriz iri, esaten dute bi adar dauzkata 3 edo 4 ziri, ta gure distantzia ta nire fragantzia, zuretzako zein biri. Koko Chanela Alaiak zeukan, itxatxi egin dit niri. Koko Chanela Alaiak zeukan, itxatxi egin dit niri. Ta bigarrena nere aurretik dabil buelta eta buelta. Bere errimak errepasatuz, arreta kopeta. Barka baina Alaia zure izerdi usaia, dut sudurrean kolpeka. Nabari da bai laizter duzula Gipuzkoako txapelketa. Nabari da bai laster duzula Gipuzkoako txapelketa. Egia esan hasiak dira, niregan nerbio batzu, ta hori ez dute disimulatzen, hainbeste aitzaki faltsuk. Aigura txapelketa, beteta eta maleta, usain txarra aldaukat glup, baina izerdia ez dut botatzen, itzerdia botatzen dut. Baina izerdia ez dut botatzen, itzerdia botatzen dut. Eta 3 nere petrila zein den ondo dakizuzuk, baina zugandik hau ez nuela nik espero zindagizut. Ailagun mendiluze, zu pasa eta luze, aditu dut purrut. Eskerrik asko zuri eskerrak, izarrak ikusi ditut. Eskerrik asko zuri eskerrak,
izarrak ikusi ditu. Kale isilean puzkar txikiak bazuen nahiko oi hartzun, begiak itxu dituzu baina belarri ez ondo entzun. Bota bai puzkarra utzi du usain txarra, haze suertea daukazun. Barrukoena eskaini dizut, psikoanaliza nazazun. Barrukoena eskaini dizut, psikoanaliza nazazun. Txirritak berak abestu zuen, nire aipamenak izango dira beste 80 urtean, eta zuek ere izenburu bereko emanaldia egin zenuten, ezta? 80 urte hiltzala 80 urte bete zianean, Hernaniko Biteri Kulturretxetik izan gendun eskaera bat. Nik uste Biteri Kulturretxetik eta Josean Goikotxeare tartien zanda are zirikatuta, hiruron artean emanaldi egin gote gendun, eta guk lehendikan beste emanaldi bat inda genukan, Pelorrota eta Txirritan arteko desafio moduko bat, eta hua oinarri hartuta, edukan zerbait landua, eta gero ja landu gendun pixka bat, emanaldi hoi, Hernani ningenduna behin edo bitan, Biteri Kulturretxean, Gubiok eta Josean Goikotxea musikari zala, eta gero zenbait emanaldi handikan atea zian, eta ibili ginen pixka bat bolara hartan, urte hartan ingen itun emanaldi batzuk. Batez ere zian Txirritaren bersua zan oinarri, Pelorrota berakin kantatu zutenen arteko elkarrezetak ere bai, eta politia izan zen, horietako bat urneetan egin gendun, eta bera, Xabierlete han egokitu zen, entzuten zen, da berakin gainatako tegenean afaltzen, da bera, emanaldia, recuerdo oso politia dagoenik. Eta Txirritaren bertsoetatikan edo sortetatikan baten bat aukeratu beharreta, zuek zein aukeratuko zenukete? Alde sozialetik eta begiratuta, eta Pasaiako grebari jarritakoak, eta sorta berezik baino gehiago ni begirada horrekin dut nitzako. Perronda Mezketarraren figura horri jarri zizkion bersoak, eta norteko ferrokarrailari, eta sortak asko diantologikoak, igual batekin gehatzea zea da, eta batekoa zuzenik ez, gero. Gerran gozia, baina nahi jodan eikua handa pakian, da semia gerra ezkutea, remutitzal gildetu nintzen, eta eskoia da munduari bulta bie matea. Eta gero bertso sail bateko bertso bat badao, niretzat oain ere balio una, bizi guztin balio gauna, eta oso ona iruditzen zaiana. Eta da, saila dana da ona, baina berso hau iruditzet antologikoa dela. Lapur txikiak kastigatzeko non nahi badago kartzela, kupira gabe ematen zaio denbora askoko itzala. Esanaz egindako okerrak antxe pagatu ditzala. Haundiak libre ikusten dira pasilluan da biltzala. Ez projimua maite bagendu gure burua bezala. Gaina Xabierleten doinuekin. Jende aurrean eta etxe barruan bizitza bat daramazue, baino ezkutuan eta jendearen bizkarrera beste bat. Biok dezue, bikote bana, gizonezkoak, biok eraiki zenuten harreman heterosexual bat, baina kontua da, batzuetan laukotea elkartzen zaretela, alegia zuek eta zuen senarrak, elkarrekin plan asko egiten dituzue, baina zuen senarrak Frantziako turrera joten diranean, edo bizikletan ibiltzea, edo pelota partida ikustera, zuek elkarrekin gehatzen zeate. Hasieran lagun soil bezala, baina gaur egun maitaleak zeate. Inork ez daki, inorri etzaio burutik pasa ere egiten, alakorik. Maitasunetik maiteminera eta desiora eta pasiora igaro da zuen harremana. Gaur ere, senarrak elkarrekin plan bat egitera bultzatu dituzue. Futbol partidu baten aitzakian asteburu pasa bat oparitu diezue. Eta pozpozik joan dira. Eta zuek ere pozpozik zaudete. Sofan, bata bestearen gainean. Bero-bero.
zeinen ideia ona den futbolarena, berdin pelotarena edo turrarena, sarri elkartzen gara rubia morena, denok pozik bagauden non dago problema, denok pozik bagauden non dago problema. Gurea ze engainu, gurea ze fraude, adin batean normal, arliteke aure. Denak gabiltza ongi ez kun laude, agian haiek ere liatuta daude, agian haiek ere liatuta daude. Biurria delako beti desioa, naizta eskatzen duen dedikazioa, laurok baldin badugu lauron pasioa, liga maitzen denean ze depresioa, liga maitzen denean ze depresioa. Gu ere hemen gabiltza, bero izerdiz blai, melenak askatuaz libre eta alai, baina ilea ere sofan maiz dago ai, ez dira ohartzen edo ez dute jakin nahi, ez dira ohartzen edo ez dute jakin nahi. Zalantza badut gizon batzuen arretan, naiz guk iribilkatu oigaren sofetan, besoak ondo sartuz bestean besapetan, antzera ibiltzen dira futbol zelaietan, antzera ibiltzen dira futbol zelaietan. Antzeko ibiltzen dira aurretatze jagon, eta ezin oihu bat eiteko itxaron. Denek sorpresaren bat daukatenez inon, atea entzuten dut ui arratsaldeon, atea entzuten dut ui arratsaldeon. Nik ere bapatean zuzendu gerria, giltzaren hotxa baitut bizkor igerria, abegi egin diegu ta gora herria, ze iruditu zaizue fitxaje berria, ze iruditu zaizue fitxaje berria. Urriaren 19an egingo dira Bizkaiko emakume sortzaileen topaketak Bilboko Euskalduna jauregian. 3. edizio izango dute topaketa hauek eta aurten Kristina Mardaras bertsolaria omenduko dute. Topaketei eta omenaldiari buruzko informazio guztia best.eus atarian duzue. Zuek biok bi herritar zeate, igande eguardian meza nagusia dago, eta zu uxue urtero joatentzea bertara. Zuretzat festetako egun sakratua da.
Meza ondoren dantza emanaldia izaten da eta ondoren 12takoa. Eta gaur ere antzoaz zure bulusa naranja eta galtza zuri, amerikana soinean elegante, burua tente mezetara. Eta bidean, non topatzen dezun zure biloba, Aitor, gaupasa egindakoaren traza guztiarekin, furgoneta batetik atera da ez ustean eta ondoko zelaiko lorei kasu egiten. Pixaparrastan, alegia. Elizara bidea aspaldi hartua, Jainkoarekin daukat honezko tratua, eta zurea berriz dena pekatua, horire ez da izango urbe deinkatua. Ez baina sinisteko sortzen du aukera, horregatik modatu gera edatera, zuzoaz santu bati musu ematera, tanik ikusi ditut guztiak batera. Zuritikan beltzera kanbiatu ohitura, ez dut rekonozitzen jazuen kultura. Hobe genuke denok lehengo modura, edan ardo pixka bat taiturriko ura. Baita dotrinara joan ta mezara bueltan, bilobari opa aldiozu benetan. Igandero sartu zera bertan, ta zuri zeman dizu 80 urtetan. Ba neguan epela ta freskura udan, eta lagun giro bat lehengo ohituran. Ai jakingo bazenu hortzak zeru mugan, nik zuen alde zenbat errezatu dudan. Ola jartzen zelako hain apaiz plakoa, ta zuk dena sinistu tonta alakoa. Sotana jantzita zen pertsa galakoa, ta sotana azpian ni bezelakoa. Naiz eta hasi garen errita ta broma, oraintxe apurtu zait neri zoriona. Ezin delako izan inoiz gizon ona, bere amonari tonta esaten diona. Tonta deitzeagatik ote zaude izu, nere gezur txikiak aldu hainbat pizu. Meza ordua data segizu, hangezurra hundigoak esango dizkizu. Ez. Beti hau honor. Ez dakit, igual dekola hori pentsamendu ede, ez dakit, agure batzuk kantetan, eta berez ez dela bapeolakoa. Urte ez. Nire klasean, pues batzuk, baina bueno. Geizka eta domeka. Ez dute maite. Hola, igual etxaiona gustatzen, ba, igual, baina ez dakit. Ez dute maite hitzekin jostatzea, eta
Regimen atxemaitea. Normalin edo klasekidiek edo izaten dire. Azkenien ez dauzela bez oso bertso mundu esartun de bez ez da ikustetan lehenengo gauza da bertsoa agure batzuk kantetan, gizon zar batzuk eta ezer gitxiok. Ez dutelako pentsatu nahi, zakit. Ona dala... Eta pena merezitutela entzutea. Babitu, nik esaten dut ziet, gure irakasleak baten esaskule, ez dakit noz, esaskun. Hori da, ez dekielako behar dan inteligentzia bertsoak ulertzeko. Horregaitik ez jake guztetan bertsolaritza. Ez badute frogatu, frogatzeko ze, ondo daudela. Apuntatzeko. Ereñozun gaude, Hirukote, hemengo plazan abestutakoak izango zarete noiz baitzuek? Bai, batzutan bai. Ofizialki eta extraofizialki bitan zarantonetan askotan izatea, eta bertsoafariek ere askotan izatea, eta auzotan bai, eta bai. Bai, basten desentetan tokatu izan zaigu kantatzea, bai. Ni bertakoa naiz, kantatu behin bakarrik, zarantonetan jai aldein da gaia jarri urte pila batian, gai hartzari. Txirritaren lehen plazari buruz aritu gara, orain arte, 150 urte betetzen direlako, eta zuen lehen plaza nolakoa izan zen? 19 urteekin, eta erraniko auzo batean, Florida auzoan, bertako jaia zian, eta Anas ja aterperekin, libreko saio bat, eguardiko oitako bat, eta, hua izan zen, rekuerdo politia dukat, eta... Bai, ni daukaten lehenengo rekuerdua oso umetakoa da, ez da, 10 urte izango nituen gehiago ez, eta orduan bertso erdik hasiteko bertsoekin egin duen, bertso eskolati, Juan Jauria hitzezaguri bertso eskolak ematen, da unme mordoa junginean, rekuerdo daukat, bakit ikasit eman genitula bertsoak, ze bertso zian da ez, eta geroztik gure, pixka bat, bertso eskolaia hasi ginean, orduan otxura handia zuen, zarragoek ematen gintuzten herriko festetara kantatzea. Ne kasun, plazan oso rekordio motxa indakoa naiz, lehenengoa, oaindik egiten dan San Sebastian bezperan, Hernaniko tabernetako txapelketan edo, bat falta zutela eta animatu ninuten. Eta lehen aldiz jende aurrean jartze hortan, bertxotan, aritze hortan, gogoratzen dituzue, nola sentitu zineten? Ni guatzen naiz, hori izan zenean anatxek, pixkatola gatu nintzen, eta nola bilen nintzen zen erde berso buruz ikasi, etxen prepatu dan egin nituen, areako pentsatutakoak nituen moldatzeko zaik izan, baina ez dozuna izan zen, eta nola jatea zen, baina bai. Bai, nik uste dut urduritasun hori sekula ez dela aztutzen, ez, garai bateko urduritasuna. Gero beti oten da txiki bat, inoiz juteztana, baina... Ba, esan nik aipatutako tabernetako kontestu ere ala da, eta ordu arte kantatuko tabernetan egin genuen, kantatzen bat nun bai kantatzen bat genuen, da oso zaio berezia eta oso badestua da, ez dakazu duzek. Gaur egun edo orain hemendik gutxira lehen plaza egitera dijoan bertsolari gazteari, ze esango zeniokete edo ze aholku emango zeniokete? Lasai hartzeko, azkenen hasiera badala, eta momentu hortan iruditzen zaizu hasiera hori hila edo biziko izan lehikela, eta gero kontuatzen zera, azkenean nola bat hasi egin behar dela, ezta? Ni bi gauza esango nizkioke bat, pazientzia izateko, lasai hartzeko, luzea dala ibilbidea egiten bersotan gozatze balin badu, aukera asko izango ditula, eta segitzeko. Eta bigarrena Juan Jauriak esate zion gauza bat, lasaitu zaitez, holtza azpilan zu baino gehiago dakienak oso gutxi hongo ja, osea, lasai kantatu etorritakoa. Bertso mundua oso zabala dela eta ez dela dana plazan kantatzea, gai hartzailetzaren lan handia daola, inguruan daola, auzoko bertso eskolan, giro hietan ibiltziak ere asko balio dula, ez dela dana plazan kantatzea eta hoiz izango dioke. Jesus Mari, Unai eta Aritz, eskerrik asko eta laster arte. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Aserak nola beti amaia dakarren, orain bagoaz hemen pozik gauden arren, bete gaitu zuenez kanpo eta barren, eskerrik asko zuei jatorta pozarren, zuen denbora guri oparitzen.